Eta hortxe duzue. Joseba Ezkurdiaren bizkar zabala. Erra girudik, Arra. Lau abizen ere sartuko lirateke bizkar horretan. Y ya tenemos preparados. Pilotarientzako ere. Gorriz jantzita. De Colorado, Joseba Ezkurdia. Joseba Ezkurdia. Bila urtaleku honetan, Nafarroarenan, Joseba da erregea. Hori da. Bi final jokatu ditu eta biak irabazi lauterdian eta biak Altunaren kontra. Eta bia favoritu izan gabe. Hori da, eta bietan favoritu izan gabe. Eta Urdinez. Bizkarreta gerendia indik etorria. Aurkeztuko dute. Eta Gaztena. Urdinez, jantzita, vestido de azul, Unai Laso. Unai Laso. Korrika txikian. Hemen dagoen argiarekin ikusten duzue, joko hartzea ere ez dela erraza. Bi mutil hauesen artekoa izango da bada. Ezker paretan urte guztiko partidarik garrantzitsuena. Txapelik baliotsuena erabakiko duena. Gorriz Ezkurdia, Urdinez Laso, gaur irabazten duenak urte betez Gorriz jokatuko du Nornairen aurka diarduela ere. Iragarkietara joko dugu, bere alaxe gaituzue final handi honekin. Jaun Andreok, gutxi falta da, aurtengo final nagusia hasteko. Ezkurdia eta Laso, Mikel, erra. Bai, ederra, bi jokatzeko estilo nahiko antzekoak, pilotaleku zoragarria, giro ere bai, eta espero zegoen bintzen marka, joan parekatuta joatea, eta horrenak irabazizala. Abel Barriola urduri dago. Bueno, finalak nik uste pilota matxi duen guztiri zerbait berezia sortu. Urduritasuna ez da, ez nik uste zerbait berezia dela, eta nik uste denako sentitzen nahi galagoa. Eta Elena ere final historiko hau emateko irrikaz. Eritsi da egun handia, egun berezia horixe, egun historikoa, eta gudenok prest zuei hemen gertatzen den guztia kontatzeko. Bueno, alde batetik, elkarren kontra sekula ez dute kantxa osoan jokatu. Beste alde batetik, bientzat buruz-buru lehenbiziko finala da. Eta beste batetik, Nafarroan jokatuko den lehenbizikoa pilotaren historia luzean. Finalaren ostean, saio berezi bat izango duzue, finalari buruzko gogo eta hausnarketa, elkarrizketa, eta Jon Valentziaga lankideak gidatuko du gure lantaldea. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, Xavier, hala izango da bai, baina ezkara bakarrik izango, hor ondoan dituzun Abel Barriola eta Mikel Idibat ere ondoan izango ditugu gero guk, eta hemen dagoeneko ikusi ditzakezuen moduan, Olatzari Zabalaga daukagu batetik, arratsaldeon Olatz. Arratsaldeon bai. Eta baita Pedro Mariko Ekoetxeari, bueno, Olatz, lehenago esan didazu, eta hartu didazu, inbidia puntu batekin ere bai, hemen oraindik ere segula jokatu ez duzulako, Bai, azkenean, bueno, dano gure dugolako frontoi handi baten jolastu ez, eta bai, apurtxet inbidia eta jolasteko gogo gehiago ematezte honek. Eta Pedro Mari, bueno, berezia eta berezia, horren beste helduleku ditu gaurko finalak, bueno, iritsi da, hemen da final hori. Hemen da final hori, bi pelotariak itxura baten sasoi betean daude, aurreko partiduetan hori erakutsi dute, eta guk nahi genukena, zera da, batak irabazi, zein besteak irabazi, pilota izan dedila txapeldun. Desiatzen gaude, gaurko finala hasteko, desiatzen gaude, eta irrikaz gaude, Xavier, nahi duzunean, zurea da hitza, gero arte. Erki, gero arte, Olatz, Pedro Mari eta Jon, pilotak kutsatxo batean gordeta daude, oraintxe irekiko dute kutsa hori, eta gu minutu bat eta 20 segundu barru, hemen izango gaituzue, finalarekin. Hor duzue irudietan, Atziko apezetxea, Goizuetarra, ia 100 urte eta eskailerak jeisteko barandauari heldu beharrik ere gabe. Hori da sasoia hori.
Sasoia eta ilusioa, astebururo. Bai, horixe. Beti Sasoia guitu eta hoi da. eta ibiltzeko gogoa, ibilia dena da erromeria, esaerak dioen ez, eta honi ez dio alde egiten, erromeriarako gogoak. Beno, atera dituzte, gaurko finalean erabiliko dituzten lau pilotak, piloten estakururik etzen bat ere izan, inorketzuen aitzakiarik jarri, desberdinak omen dira, Ezkurdiarenak ez zain biziak, gutixiago irteten direnak eta azpiragotik ibiltzen direnak, zakarxeagoak, Lasorenak berriz gehiago irteten direnak eta, bueno, badu logika. Bai, noski. Badu logika, ze pilotari luzeagoa da Laso agian Ezkurdia baino, Sotamanoz eta Zulo handia irikitzen du, Zabalera doanean eskuinez mina handia egiten du hor defentsan, eta Ezkurdia, bere bolearen bitartez eta aurkari normalean presio handia sartzen dio. Frontixetik gertuago jokatzea nahiko du Ezkurdiak, pixkal luzeago Laso, baina pentsatzen dut nahiko antzekoak izango dira biak. Aurrera, Elena. Martin Erauzken arratsaldeon. Bai, atxaldeon. Bueno, ze dirua aukeran? Bai, aukeran jarri da. Hasieran urdin atera da. Batzuk indi 180 Oain 180 eta oain pare nahi kantatzen. Osea, pare egon ez da behin eta ia. Niriz eta aspoldi ikusi bintzat, hain paren etatzea diru. Beraz, honetan ere berezia gaurko finala. Bueno, bai, ambienteare harra eta oso final polite dau, abertzea ateratzen da. Ze itxura hartzen diozu? Bueno, nik Laso geixo pelotea joko tedon esperantzia daket, eta bukature geixo, nahi behan alde gustatzen pixkat. Eskerrik asko, Martin. Bale, gero arte. Martin Erauskinek esan digunez, oso paretsu apustuak sumatzen zen. Hasieran bi hauek iritsiko zirela jakin genuenean, diruak joera nabarmentxeagoa zuen Lasoren alde, baina azkenengo bi aste hauetan askori entzun diogu Ezkurdiak irabaziko dik. Alegia, bataren aldeko pronostikoak bezala entzuten genituen bestearen aldekoak. Eta azkenean horrek ekartzen du, azpiko dirua igo egiten dela, atzo bertan esan zigun artekari batek Ezkurdiak final honetan diru asko dik. Bai, nik uste zuk aipatu zona, Xabier, azkeneko urtetan finalik berdin juna edo aurrez behintzat, hala ematen do, pilotazalen aldetik nik denetik entzun do, batzuk, zuk esan bezala, nik Ezkurdiak irabaziko dola usto, beste batzuk nik Laso irabaziko dola usto, pilotari hoien arten ere bai. Eta gero beste gauze bat, bi gauze kontutan hartzeko, batetik zuk esan duzuna pilotak, eta ze esantzun Unai Lasok, ez? Unai Lasok esantzun pilota bizigoak nahi zitula, frontixetik irtera gehioztekoena eta lurren gehiago ibiltzen zienak, biziagoa zirenak, batez ere Joseba Ezkurdia atzen eukin nahi zula, eta bere kolpekin nausitu nahi zula. Eta beste batetik frontoia, Nafarroaren hau oso kontutan hartzekoa da, frontixetik irtera azkarra dula, ezkerpareten asko heltzen diola pilotari, horrek esan edo ezkerpareta jotzen duen neurri hartza ez dela erraiz izanen eta gero lurre azkarra dula. Horregatik ez da frontoi errez hau eskuz banaka jokatzeko eta ikusiko du zenbaterainoko eragine euki dezaken. Lehenengo tantoek ere garrantzia handia izango dute, bien aurpegiari begiratuta, tensu ikaragarria dago eta nabaritzen da hemengo giroan eta lehenengo tantoak oso azkarrak ez badira bintzat tanto gorri badago ere, segurazki eragina izango dutela. Partia nola joango den. Sakea Ezkurdiarentzat. Hasi da finala, Jaun Andreo. Botez jarri da Laso. Eta indartsu erantzun dio barruan da. Bildu Josebak. Eskuin bolea. Txapa gainera. Ez du arrotu. Laso gehiago. Eutsi Josebak eta luze jarri. Ezkurdia. Sotamanoz Unai. Ezkerra irez Joseba. Gogorra benekoa. Oso gogorra, bai. Horrek ere izango du gaur eragina. Bildu. Josebaren aukera atzera. Unai geutsi. Sotamanoa Ezkurdia. Jaso Laso. Zer dau. Eta azkenean txapapera joan zaio Arbizuarrari. 20 pilotaka da lehen da biziko tanto gogor eta onean erra izan da.
Tanto oso ona izan da, biak jokatzeko daude, tanto honek eragina izango du, erne hurrengo tantoei, ze horrelako betekada bat hartzea hainbesteko tentsioa dagoenean kontuz. Motorrari gehiagizko berotu ematen aldima zaio hasieran. Batzuetan errekuperatzea kosta egiten da. Nere ustez ona izan du da tantoa, gozatutako pilota asko izan du delako. Bai defentsan, bai erasoan, biek ala biegia denak eskun ongi sartu ditu, horren joko azkarra izan da. Frontisetik oso gertu ere jokatu dute biek, Pilota hau atzeratzea kostatzen da, eta eskotan ipatu da, Frontisa oso bizia, espero genuen hasieratik 7 karrin kuadroan ibiliko zirela, baina Frontisetik oso gertu ibili da biek. Lasoren sakea. Presari gabe doa, Bizkarretari. Hortzitik abia da hartu. Lauterdian bote, gaiztoa. Eta botez erantzun dio Josebak ere. Unai, ez du arrotu. Ezkerrez, botez jokantu nahirik. Jokarazi nahirik, ongi irekitakoa, erki bildutakoa, atzeraka etorri behar. Botez, Unai, txokora, errematea oso nahi jaso ordea. Ikaragarriko horra bigarren gau ere, erki atzeratutakoa, eutxi Ezkurdiak. Txoko handeja da, horra ere iritsi eginda eta jaso, gantxoa, Ormabikoa Ezkurdiak. Beste 16 pilotaka da. Ze tanto jokatu dituzte, eta zer nolako ala eta sasoia erakusten ari diren. Ikaragarria biak erakusten ari diren, hor Joseba Ezkurdiaren aita. Txapela egin etorri da, beste bat eramateko esperantzan. Eta zer nolako pilotak eraman ditu. Oso zaila. Askotan, olako final bat denen aurretik eta tentsi horrek eta hanka gogortu arazi, giarrak eta tentsi horrek ez dizuzten aske eukitzen, baina lehenengo bitantotan oso bizi hasi dira hankaz, bimutila hauek, Atzo 5 urte irabazi zuen Asegartze Baiko azken txapela. Atzo 5 urte, 22 eta 18 irabazi zion Bengoetxeak Irribarriari. Geroztik, txapel guztiak asperentzat izan dira. Noiz behi bukatu beharko du? Bai. Gaur rote da, ikusiko dugu ba. Zan liteke, lasai asko. Sakea ona, erantzuna ere bai. Sakera male ona da. Eskuin sotamanoa, erabat arrotu gabea. Ezkurdiak gehiago atzeratu du, jaso Unai. Botez jokarazi. Ongi, biak ere oso ongi. Ematen, bazter guztia. Ikain. Eroritakoa, atzera Ezkurdiak. Erama Lasok. Boleaz goxo iritsi ingo da. Eta atzeratu, eta pasa. Golpea tira egin dio. Eta eraman egin du. Bat gehiago jotzera behartu du. Enuen uste eramateko modukoa zenik. Hemen arrotzeko beldurrik ez dago. Ez da Bizkaia pilotalekuan bezain ezinezkoa sabaira jotzea, baina oso zaila bai. Oso goian daude hemen goiko egitura horretako xaflak eta gainerakoak. Oso arroa izan da pilotaka da hori. Uste nuen jautzia ziola. Eta segi eta eraman egin du. Bat gehiago jotzera behartu du, baina bat hori nahikoa izan da. Aurretik da berriz ere. Venga, hasiera gogorra izango da, baina eutxi, Vale, venga, sake hori, opa. Eta beste 16 pilotaka da. 3 tanto eta 52. Bai, hasiera gogor honek ez dakit noiz, baina eragina izango du jokoan, zalantzari gabe, ezin da horrela ordu batean edo 22 tantora jokatu, baina zoragarri izaten ari da. Unai Laso oso ongi ikusten dute, pilosta asko luzatuz, kantxan Frontixan altuera, agian Ezkurdia baino hobeto hartuz, baina Ezkurdia egia da, fisikoki, sekulako erakustaldia egiten ari dela, zinezkoak diren pilota batzutara iritsi eginda, baina Laso asko gozatzen ikusten dut, eta hori izan daiteke gakoetako bat, Kantxa luzatzea lortzen badu eta Ezkurdiak ez, orduan Ezkurdiari asko kostako zaio tantoa lortzea, eta Lasori gero eta gutxiago.
Unairen sakea. Bai, ez do pilota aldatu Unai Lasok, eta guan huartu da, sakatzerako garaien. Bai, hasiera oso gorrata izan lezake eragine, pilotari bat edo bestengan. Gauza ez baita bat erortzen dela edo beste erortzen dela, bat pixka bat jesten baldin bada, hoi nahiko izaten baita askotan, batek edo beste partidua aurrera eramateko. Hiru zenbakidun pilota, aurrez ere atera du Lasok, tanto bat jokatu dute pilota honekin. Ezkurdiek berriz, bat zenbakiduna atera du orain arte. Sake gurutzatua, eraman arbizuarrak, atzera Unai, pikain arrotuta. Oso ongi ezker hor maioz, zer nolako baliabideak. Eta lauera. Berriz ere gozatu eta gurutzatu. Ezin hobeko gurutzatu gainera, azte tantoa berriz ere. Aurrekoak baino laburragoa, baina hau ere sekulako goi maila erakusten ari dira partida hasiera honetan. Bai, hemen egin dezake mina handia Lasok pilotaleku honetan eta aurkari honen aurka. Eskuinarekin zabaletik erraz gozatzen du, oso urrun jartzen du, ezker horma erraz bilatzen du ere bai, eta hor egin dezake mina handia Ezkurdiaren aurkako honetan. Nahi duipena da, hemen erresto on hartu du, Unai Lasok, aurrekotan ez bezala, aurre ikusi da erresto on hartu eta nola luzatzen duen pilotari honek. Aurrekotan oso ongi errestatu du Ezkurdiak eta ez dio aukerako pilota utzi, azkeneko hontan bai. Serio Joseba. Auskoa ere onera ekarri nahirik. Arnasa sakon hartu. Laso! Erra sakea. Oso. Gainera sakea. Alde aldera iritzira tira dio kolpea, baina ez du eramaterik izan. Lau eta bat aurretik da. Bizkarreta gerendia indarra hor duzue. Joseba Ezkurdiaren botileroa, Ruben Aiarra, aldi berean prestatzaile ere badena. Unai berriz gaur ere Jon Mari Ezkurrenarekin etorri da. Mantsoagatik dutxatzen da, mutiko hau. Bai, Eta prestatzaile fisikoa ere ez dute urrun, Egoitz Karrion. Irurtzundarra. Era bat beteta zeinen ederrak irudi hauek. Ezkurdia zain berriz ere, badoa, Laso. Botez jarri da orain. Eraman, Ormabikoa, kaskarra izan da eta gainera zuzenean Araxe joan da. Ongi luze. Laso. Ezker Sotamanoa, barruan. Kampoan izan dela adierazi dute epaile, Garbizuk lehenik eta Rekaldek ondoren. 5-1 eta aldetxoa lortzen ari da partida hasiera besterik ez da, baina aldetxoa lortzen ari da Unai Lasok. Bai. Venga, segi, zentratuta. Venga. Bai, alde hau garrantzitsua da, lehenengo tantoak oso gogorrak izan direlako, eta Laso gero eta erosoago behintzat sentitzen dugulako kantxan, eta Ezkurdiak orain reakzionatu beharra duka bai edo bai, partidan bizirik irauteka. Buruz burukoan egia da tanto hilarak handiak egitera normala dela, sakea hartzen dutenean, baina gehiago pilota gehiago gozatzen eta errazago astintzen ikusten dut Laso Ezkurdia baino, eta horrek segurazki Arbizuarrari zalantzaren bat sortuko diola. Sakeak 5, terreferak bat. Aiztoa, eraman Ezkurdiak nolabai, baina aukerakoa du, atzera. Eskugozoa da gero, Horre egiten du min ikaragarria. Kantxoa onda! Zer nolako erakustaldia egiten ari den Unai Lasok. Ikaragarrizko hasiera eman dio partidai. Orain ere, sakeak Aiztoa, urrengo pilotaka da. Ongi, gozatua, arrotua eta atzeratua, bila joan eta gantxoa ezkutatu. 6-1, iragarkietaragoaz. Simplemente, pasa, a por la siguiente. Él está jugando cómodo de derecha y está aprovechando alto. Tenemos que intentar quitarle la derecha cuando él va hacia adelante. Y tú esperarle un poquito más atrás para poder atacarle. Te ha faltado un pasito, ir más atrás para poder atacarle. Eso es, para poder atacarle. La serie, ¿sí? Cogemos ahora el saque, hacemos este tanto, cogemos el saque y nos vamos a poner arriba. Ha habido solo dos detalles, esos dos detalles. Está arriba porque no has tirado decidido el anterior,
¿sí? Y ha aprovechado el que ha tenido, ¿sí? Entonces, decidido a lo que hagas, ¿vale? Decidido a lo que hagas. Espérale con la derecha para poder atacarle, ¿sí? Venga, ánimo, ¿eh? Activo de piernas y convencido a todo lo que hagas, ¿sí? Siempre pensando en el siguiente, vamos. Queda mucho, ¿eh? Sabíamos que iba a pasar esto. Hay que sufrir, ¿vale? Vamos a sufrir. Sei eta bat aurretik da Unai Laso, eta beti saiatzen gara grafismoarekin eta datuak, gero eta datu jantziagoak eskaintzen. Sakez bat egin du, airez beste bat, eta hor ikusten duzue aldiro, aldi oro. Argi gorria ikusten duzuenean, nondik eginak edo nondik galduak izan diren erakusten du grafiko horrek. Eta eraberean baita pilotari bakoitzak nondik diarduen ere. Eta hoa Unai Laso azkeneko lau tantotan bat sake bat zuzenen eta gero bigarren sakea eta bigarren pilotakadan mina handia egiten ari da. Eta gero bat izan du da erresto bat hor nahiko gaizki etorri zen Lasori eta tantortan aukera izan du do Joseba Ezkura eta bera galdu do gero. Baina guain sake eta bigarren pilotakadekin mina handia egiten. Sake gaizto hau ere eta tanto zazpi eta bat. Laso aurretik eta sakez ikaragarri asmatzen ari da. Asko asmatzen ari da, bai. Sake guztiak ia modu berean atera dituz, betik ateratakoak, aurrera Ezkurdiari egiteko aukera ez emateko, ezker orman joarazten du gainera, eta behin atzera etorri eta hemen Ezkurdiari, bai azio denborarik ematen reakzionatzeko. Hasiera zinioa eman dio Lasok partida honi. Eta beno atxeden aldian, Ezkurdiaren botilleroak eskatzen zion pixkat Josebari, esforzu txiki bat, batzutan atzera goi hartzeko, atzetik aurrera defentsan eta bai ez pixkat pilotari eras analizateko, eta batez ere Lasoren eskubia desaktibatu hartuela, bai edo bai. Oraingoa ez da sake ona izan, Otamanoz erantzun dio. Gozatu gabea, Joseba. Epa. Orozko berandu gurutzatu da. Laso, goleaz. Ezkurdia, hau gutxitan ikusi dugu orain arte. Arbizuarra ematen eta Laso airez defentsan. Sotamano ona, indartsua pilotaka dau ere, pasatzen utzi dio eta zer nolako pista erakutsi duen Bizkarretarrak. Oso pilotaka da indartsua izan da, hor tanto honetan ikusi dugu, askotan aipatu dugun hori, Ezkurdia azpitik ez dela hain luzea, aldi berean goitik sekulako indarra ematen dio, eta azkenengo honetan eman dio, baina kanpora joan zaio. Venga, ea gurutzatzen duzu lehen bezala, vale? Oso ongi, venga. Bai, beti gehiago kostatzen zaio pilota luzatzea Lasori baino, eta egia da, batez ere pilotak adauek oso zuzenak izan direla, ez ditu ezker orman sartu, eta Laso den pentsa ondo izan da, Ezkurdia lauterdirik jokatzera behartu du, eta hor ere badagoakoa. Unai Laso. Sake gurutzatua, botez jarri da Ezkurdia, eraman. Pilota garbia, arro, erkaiatzera eraman Ezkurdiak. Botez, Unai. Ongi luzatu hau ere. Eutsi Ezkurdiak, Unai, baztertu gintzaio. Baina hor ezin du behartu. Hila doa. Eta oso Joseba Ezkurdiak, Jakaren aurkako partidan. Lehendabiziko tantoan jozituen alamoduzko bi pilotaka da, sakea etzen oso ona izan. Eta bigarren pilotaka da ere, gozatu berea izan zuen, handik aurrera. Ikaragarrizko erakustaldia egin zuen, gaur berriz, nagusitzeko aukera izan duenean, ez du behartu. Eta jokoaren ekimena erabat Lasorena izaten ari. Niretzako eunarekin alderatuz
ikusten egana da, hasiera lehenengo tantak oso gorrak izan du die, eta ez dakit horren eraginez edo Joseba Azkurdia ez da pilotan bile joaten. Esan nahi dut, hankageldiri jotzen nahi da pixkoat, berak eukitu ditun aukera gutxitan, eta bakizu hemen hankageldirik askoz egeio kostatzen da pilotari abiadura ematea, eta pilotari nahi dozon bizitasun hori ematea, eta frontesen altura ematea ere bai. Botera aukera eukitu duen gutxitan oso nahiko hankageldiri jokatu du Joseba, irudipen hori ematen du. Alaxe da bai, eta hori esaten zion bere botileroak, hankageldira ez dio, intentsitatea hanketan. Unai Lasok hori apartado, adibidez. Beti pilotan bile, beti pilotari atakatu iten dio esaten den bezala. Eta hoi iten dunak, beti puntu bat gehiago ematen dio pilotari. Eta gero hain da eskugozoa gainera Lasok. Baina gero gorputzak duen indar guzia mugimenduan transmititu egiten dio pilotari eta arraza mugitzen du. Oso hankarin edare bai, Javier. Pauso asko ematen ditu denbora gutxian, arrazago da horrela gozatzea. Erresto bikaina izan dau, atzera Unai. Indarsua, eutxi Unai, luze jarri berak ere. Ezkurdia, ezker zeharra. Zabaleko arrastoaren gainetik, berriz ongi luzatutako pilotaka da. Bolea ona Ezkurdia. Tanto egin beharra dauka. Joseba. Atzeraka etorri eta ongi. Ezker Ormaran. Ormabikoa. Oso. Ez du iristerik izan Laso. Ez zuen aukerakoa. Baina. Ez, hausart. Erra izan da. Bero, Josebak egin dituen biak, biparetaz egin ditu. Reakzionatu beharra zuen, bai aurreko erdi etenaldian. Tíralo, valiente, no pasa nada porque has tirado dos. Tienes que arriesgar, si no arriesgamos no vamos a ganar. Tira, a la que le tengas dentro, tírale, sí, con la derecha, de atrás para adelante, sí, de atrás para adelante. Horixe esaten nahi, eta jo, pein eta berriz Ruben Aierra, prestatzaile eta botileroa. Atzetik aurrera joan adi, pilotaren bila. Baina kostatzen da, lehenengo bitantoek eragin izango zutela ipatu dugu, eta hori da eraginetako bat, azkenean hankak aso gortzen direla, uskoa ere bai, eta hasieratik duzun freskotasun hori galdu egiten dela. Hemen tokirik gabe gelditu delako, antxe zegoen. Nahi Laso. Eta joan behar izan duen lekutik joan da. Bai. Gero ikusten, guain ikusiko du, Unai Laso defentsa nahi barko, esan edo Errestoan. Errestoan gauzek asko aldatzen dira. Jakaren kontra sakatu ere ikaragarri egin zuen Ezkurdiak. Gaur, oraindik ez du, aurkari erasaterik lortu, orain txelen da biziko aldiz. 3 eta 9, sake ona izan da bai. Eskuzbanak augak hori bado, sake euki du ez euki, gauzek asko aldatzen dira. Aldatu dituz. 107 pilotaka da, lehen da biziko 3 tantoak izan dira. Oso gorrak eta piloteatuak. 2 eta batean, 52 pilotaka da zera matzaten. Handik aurrera, ez dirain luzeak izaten ari. Joseba. Eta, lauraki. Gaizki jotakoa izan da, eta ez du lauko arrastoa pasatu. Eta hau bai, hau hankasartze larria da oso. Hau ez aprobetxatzea baino okerrakoa da. Zuzenean, Lasori eman dio tantoa eta sakea. Zein garrantzitsua dira hasierak, lehenengo tanto horiek zenbat balio duten, goitik doanari sekulako konfiantza ematen dioti eta beti doanari alezken du. Venga, Unai, segi, venga, va. Bi tanto dira, Mabira, Utxonek sekulako mina egingo zion Joseba Ezkurdiari. Reakzionatzen hasi eta horrelako pari bat. Bai, eta ez baita bakarrik zuk sake eguizko eta gauzeko onginezkeo, tantoak zuk lortzeko aukera gehiago eta aurkari nekatu arazi. Asko iten dozo, ez to nekatu arazi, tanto holadaik ere ez toin. Bai, psikologikoki buelta eman beharreko unea du eta psikologikoki ez, arlo guztietan du buelta eman beharreko egoera Ezkurdia. Gauzak oso zailarri zaizkio. Atzera Laso. Biladoa, Ormabikoa eta tanto! Nolerik izaten Ormabikoa. Benetan bikaina 11 eta 3 lan erdiak eginak ditu dagoeneko
Bizkarreta Gerendia indarrak. Lauterdian finalean izan zen, Altunaren kontra galdu, aurretik Lauterdiko San Fermin torneoaren finalean ere izan zen eta Altunaren kontra galdu zuen, gero Lauterdiko txapelketa nagusiko finalean ere izan zen, Altunaren kontra galdu zuen, Binakako finalean ere sartu zen Imatzekin, galdu egin zuten, alde handiarekin aurretik joan eta gero Altuna, berriz ere Altuna, eta Martijaren aurka, baina aurten ja Altunari lehen da biziko aldiz irabazi ahal izan dio, ari irabazita sartu zen finalean, eta finalean erakustaldi ikaragarria egiten ari da. Ezker horma hundi xamarraekin, eraman Josebak, hau ere gurutzatua, eta hori etzaio eskuan sartu, 12-3, eta sekulako aldatsa dauka orain Arbizuarrak aurrean. Ez dakinik nola egin beharko dion aurre, baina trampoiak, pioleta eta denak beharko ditu. Oso ukituta dago. Aldapatzar hori igo alizateko. Hormatzar badu aurrean eta 12-3 doaz ordea eta 22 da hau. Hemen ez da deus erabaki oraindik. Ikusiko du zer gertatzen den, etenaldi honetatik bueltan. Amabi eta 3. 115 pilotaka da, lehen da biziko 3 tantoak oso korrak, akigarriak izan dira. Eta ez dakinik ura ordaintzen ari ote den Ezkurdia bilaio bateko garaian eta falta duen gatzpuntu hori horrena izan ote daitekeen, gero badago jokoa eta emaitza ikaragarri baldintzatzen ari den beste faktore bat. Lasoren sakea, asko asmatzen ari da. Lasoren sakea eta gero eskuina, eskuinarekin asko gozatzen ari da. Ezkurdiak askotan boleaz eta Ormabikoa jotzen du, baina Zabaletik bereziki ongi pilota biltzen duen pilotaria da Laso. Altuera handia ematen dio, hemen sabairik ez dago, eta airez jokatzeko ere zailago da beste pilotaleku batzutan baino. Laso, bikain jokatzen ari da, eta orain Ezkurdia oso ukituta dabil. Ikusiko dugu orain erreakzionatzen duen edo ez. Beste sake hon bat, Eraman Josebak. Afera unaik hori ez duen beste arrotu. Zabaletik bildu. Beste ezkerzear bat. Oinetara naita. Ongi Joseba ere. Lauterdiko tantoa jokatzen ari dira. Lasok eskuinez jokatzen duen bitartean. Ezkurdiarentzako seinale txarra. Ormabikoa. Erraz iritsiko da. Txokoan deja da. Eta baztertu egin zaiolako. Iritsi erraz iritsi da. Nahiko erraz iritsi da, bai. Erijaka, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze hausnarketa orain arte ikusitakoari buruz zerik? Un poquito más altura de frontis, espera un poquito más hobeto idala egiten iruitza Joseba baino, ez? Hasierako tanto gozo gorrak izan du die, gero ez dakit Unaiek leku hobeto hartu du, pelota hobeto gozatzen nahi da, eta Unaiek pelota gozatzen duen, oso urruti jartzeko, ez? Eta Josebak, nahiz eta profesional eta boleek goben auki, menzazpitiken milagro gitea zaia, eta nik uste diferentzia hortik dijoala. Bueno, zeu ere podiumean izango zara, zeuretzat ere polita da gaurko eguna. Dudik gabe azkenen, txapelketa jogatze deunen denok iritsi nahi izate dugu egun onta, baina, aurten semifinaletan, Josebak merezimendu guztiz irabazi ziten, gero, hirugarren postoi eskuratu jokine jokatu gabe, baina, azkenen txapelketa holako izan da, eta hotzen hausen hartuta, esan nahiko guztau nago kampeonatuko. Eskerrik asko. Lau oberenen artean sartu da, eta horri esker, datorren urtean, ez du final 8-renetakoa jokatu beharrik izango, zuzenean ligaskan sartuko da. Eta Joseba Ezkurdiak bigarren hankasartzea handia sakeari etekinek ez dio batera. Egin du sakez, baina ez da asmatzen ari, eta gero gainera bat laburregi eta orain berri luzegia. Bai, sakatzailea amorratua da Ezkurdia. Aipatzen dugu buruz-burukoetan zer nolako garrantzia duen sakeak, eta Ezkurdiak bizpalta egitea momentu gainera garrantzitsuetan, hau da sakea berreskuratzen duenean. Seinale bat da, Ezkurdia partidatik erabat kanpo dagoenarena.
Ez da hoi bakarrik, hoi hankasartzea da, baina gore urrengo sakerak gore, konfiantza hondikin ez da joanen, beretzako ez da albiste ona, ez. Laso! Hau bai, onna. Eraman Ezkurdiak, botez. Atzera Unai. Golea luzea, ona. Oinetara jokatu berriz ere. Atzera Ezkurdiak. Luze, ongi. Ezkerra irez. Ezker zeharra Josebak. Ez duera bat gozatu, baina barruan Pumpairez. Joseba. Arrotu eta atzeratu. Laso. Ongi irekia. Ongi bildua. Tantoko gorra hau ere. Ezkurdia. Atzera hor ongi luzatu du. Unaik gozatu gabe, baina Eraman Ezkurdia atzera jo du eta buruz gain pasatu dio pilota. Lehen da biziko aldiz. Nagusitu da atzean joaren poderioz. 5-13 eta sinetxi egin behar du Joseba. Sinetxi egin behar du. Oso zain dauzka gauzak, baina ez da irauli ezina. Ez gero ikusten denare bai da, tanto agortu ezkeo Unai Laso ere sufritzen nahi dela, Hontan ez dio segi ere egin, esan nahi dut. Partiu gorra, hoi da, ez da inondik inora harritzeko. Partiu gorra die, gorra goatzen dikantzako. Tú todo el rato por adelante y tú todo el rato atacando. Estaba él andando todo el rato hacia adelante y tú todo el rato hacia atrás. Vamos a cambiar esa dinámica. Con un buen saque. Coge, me parece, en el saque que reste incómodo y tú a la mínima que tengas, arriesga, Joseba. Arriesga. Eso te ha traído aquí, arriesgar te ha traído aquí. Beldurri gabe jokatzeko eta arriskatzeko. Bai, baina konfiantzarik ez da, zaila da. Lehen da bizi, sakez asmatu beharko luke orain arte baino askoz. Bien concentrado, venga, vamos. Beno, datorren asteburuan ez da ezker paretako profesionalen mailako partidarik izango. Oporrak dituzte, baikoko eta aspeko pilotariek. Eta batzugia urruti xamar gabiltza. Daniel Elezkano esate baterako, Martan Eskalagunarekin, Txino Kalifornian dabil. Ez zaioari, hor goi horietan ibiltzea asko gustatzen, baina joan da, eta badaki, finala hori ikusten hariko dela, gainerako profesional guztia bezala noski, dauden lekuan daudela, denak ari dira finala hori ikusten, oporrak planifikatzerago hori behintzat begiratu beharra dago. Finala ikusteko moduko lekua izango alda behintzat. Eta ala eta guztiz, astelenean noski erremontari saioa izango duzue, Galarretatik, asteleen gauean, bihar gauean, Sagardoaren txapelketaren 6. jardunaldia, eta gero datorren asteburuari begira, afizionatu mailako partidak ikusi izango dituzue. Zaramagako finalak emango ditugu. Pala emanaldia ere bai, final erdiak, Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Zesta puntan berriz. Donostiako Gran Eslamaren final erdiak ikusi izango dituzue. Atera du Ezkurdiak sakea, Eraman Laso, Ginolako eragozpenik gabe, lauterditik ongi arrotua. Indartsu Laso. Oso, Eskuin Sotamanoa. Aztertu, Eraman Joseba, nahikoa egin du. Erki luzatutakoa. Eutsi Ezkurdiak, Laso. Ezker Sotamanoa arbizuarra. Denak osatzen baitut. Eraman, hori ere zaila zuen. Eta pilotara errezi jartzen da, karine da. Berriz ere gurutzatu, Eraman, bila doa. Gurutzatutakoa, baina bila ere zeinen ongi joan da. Eskuan ia denak sartzen ditu. Lehentxeago bidali digu Aitorrek Zarauztik, mezu bat esanez, Laso Irujoren kalkoa duk, eta ez dira kalkoak. Ez hau berri haman komun asko dituzte. Hori da sufritzea, hori da sufritzea. Kolpeari dagokionez, askoz ere kolpe biziagokoa zuen, ez zen Irujo, beste iztira zuen. Baina Unaik hain jotzailea izan gabe, hain elektrikoa izan gabe, hain besamutur bizia izan gabe, arrotu egiten du, gerria ongi sartzen dio, ia denak sartzen ditu eskuan. Posture guzik ditu,
Gero ezkerrez goitik ematen dio. Alde guzitatik ongi jotzen du. Gero hankarin eda errez jartzen da pilotara, horrek eramaten dio pilotan bile gero errezago joaten dare bai, mugitu iten do pilota, eta nik uste ez, bakoitze den bezalakoa da, baino izaeraz edo daukea antza hondi, esan nahi dut partidu nola jokatzen duen, ez? Oso erasokor, oso aurrera, ez da ditza zein den, baino agian, ez da asko pentsatu gabe pilotan iruditzen zait, ja, aurrera egita, venga. Senez. Hori da, senez jokatzen duela, harrek ala jokatzen zuen, eta honek ere ala jokatzen duela iruditzen zain neri. Eta horrela jokatzen dutenek, horrelako gaitasuna izanik noski, jendearen gana iristeko ere beste doain bat izaten. Antzemateko zailago handi ere bai. 14. Sakea gaiztoa, eraman Ezkurdiak, baina pilota garbia berriz ere. Ormabikoa, gainea. 15 eta zenbat jokatzen ari den asko. Zer nolako erakustaldia egiten ari den. Erakustaldi ikaragarria, badirudi partida era bat hautsita dagoela, tanto gogorretan. Hori da sakea, Unai, hori da sakea. Tanto azkarretan ere bai, eta erraz nagusitzen ari da. Eskuinez asko jokatzen ari da, Ezkurdiak defentsan ez du lortzen Ezker Orman pilota sartzen, eta lasu transmititzen duen freskotasuna benetan sekulakoa da. Netzako sekretua bere hanketan dago, Bata eta bestearen hanketan duten intensitateak alderatzen baditu, erabat bestelakoak dira. Zenbat pauso ematen dituen lasok, pilotak bakoitzean, pilotaren atzean ongi erritatzetik aurrera eragiteko. 10 tantoz aurretik. Ezker Orma dezenterekin, erki erantzun dio kanpora ere. Atzeko epailea erabaki du. Aurrekoagatik nik uste balezela. Baina atzeko epaileak, Joseba Rekaldek, esku altxa du. Arrazoi duela uste. Hori ere, kanpoari duritu zait. Dominatzen ari zara, bale? 16 eta 5. Eta oso bide zuzena darama Lasok 22 eta gainera maldan behera doa ziztu bizian. Bai, Joseba ja desente buru magur ikusten dugu, pilota jotzeko garaian ere ez doa min egitera, baizik eta pilota pixkat temati ez galtzera. Oso ukituta, Arbizuarra. Oso motzean, Otez erantzuna hori ere, atzera lasa. Eta berriz ere Ezker Orman. Eskuinez eman, eta Ezker Orman sartu. Eskuinez eman, eta luzatu. Eta orain bila doa. Gainera, biztiratxu jokatzen ari baita. Lehentxeago egin duen Ormabiko ura, orain egin duena, bi aldiz Ezker Orman sartu, hirugarrenean Ezker Orman sartu gabe baina asko luzatu, eta gero bila joan eta hoi hasieratik aizai joiten gainea, pilotak da luzea jotzen dunen, beti airaren bila joteko amenazu hori egiten dio. Sartu joan edo ez joan airen bila. Etenaldia eskatu dute, Josebak, eskatu du. Zu hortan, zu dominatzen tantoa, Segi. Venga. Aipatu izuet. Donostiako Gran Slamaren final erdiak ikusi izango dituzuela. Helduen asteburuan atzoko emaitzen ondoren honela geratu dira final erdiak. Alde batetik Barandika eta Etxeto Olaran eta Del Rioren aurka. Bestetik Beasko Etxea eta López, Erkiaga eta Lekerikaren kontra. Eta bueno, lehen y cuando tú lo tengas atrás a él, ¿no? Jon Valentziagak Olatz Arrizabalagari galdetu dionean, esan du Olatzek inbidia handia sentitzen duela, hemen jokatzeko aukerarik sekula izan ez duelako. Beno, gaur gizonezkoen buruzburuko final handia ikusten ari gara hemen, baina datorren igandean Nafarroako Foru Komunitatea torneoaren emakumezkoen final handia izango da hemen. Amaia Aldai eta Nora Mendizabal alde batetik, Miren Larrarte eta Itxaso Eratxun bestetik.
Egoitz Carrion, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pozik? Bai, bueno, momentuz ongi dizte gauzek da oso pozik, bai. Bueno, oso tonto gogorrak izan dira eserakoak, baina ez du beragin alderantziz, ez? Handik aurrera ia akatsi gabe jokatu. Bai, oso ongi da, pelotan oso ongi da. Nik uste aurreko egunen bezala, kamio txiki bat egin dula jokatzeko garaien lasaiago, langileago, eta bueno, gaur hasieratiko lasai hasi da, eta momentuz gauzeko oso ongi dizte. Eskerrik asko. Zuri. Egoitz Carrion urduri pasaitu azkenengo egunak. Baina gauzak ongi baino hobeto doaz beraientzat. Lehen da biziko etenaldian gauzak ordurako oso kertuak zituen Arbizuarrak. 12 eta 3 aurretik zen orduan Laso. Eta orain bigarrenean 18 eta 5. Are alde handiagoa, 4 tantoren faltan gainera eta Arbizuarra eraitsita ikusten dut. Azken etenaldia bai, esan. Ez, hau ere sake aparte izan dudela, asko sakatzen. Eta ikaragarri askatzen ari da bai. Sake zuzenean egindakoak iruditu, Ezkurdiak berriz bakarra, eta gainera, laburregia bestea luzegia. Partidako azken etenaldirakoaz. Sí, venga. Ezkurdia oso burumakur, oso erasana. Txapeldun handi batzuk daude hor, Eta bai, hor irudietan Patxi Ruiz, Patxi Eugi, Fernando Arretxe. Eta Joserra Garai, Baikoko zuzendari nagusia, Irribarre zabalarekin, aspaldiko partez, Baikorentzat izango dela ematen dut. Bai. Ongi Laso. Areten sartu gara. Horiarekin nola biltzen duen Zabaletik. Arigarria da. Beno gauzek duten balioa, gauza bakoitzari daukan balioa emateko, testu ingurua behar izaten da, eta Unai Laso nondik datorren azterturik, askoz ere balio handiagoa dauka, azken urtebete honetan lortzen ari dena. Aldakizue, iaz, maiatzeko azken asteburuan ze partida jokatu zuen? Jokatu zuen, Irurtzungo finala jokatu zuen. Bera, Minarekin, Antso eta Gilen aurka. Iazko maiatzeko azken asteburuan. Eta geroztik, profesionaletara bigarren aldiz itzuli, eta San Fermin torneoaren finalean sartu. Piparetan ere asko asmatzen, Eta erakustaldi, karagarri. Erakustaldi, bai. Gaina ikusten da azita daula guan. Hori, San Fermin torneoaren finalean sartu eta estutu galanta eman altunari. Gauza bera Lauterdiko txapelketa nagusian, gauza bera Binaka Imatzekin finalera iritsita. Eta orain buruz-buru ere finalean sartu da, eta buruz-burukoa irabazi. Bai, alaxe da, Xabier, badakigu bideoekeria izan zela, baina egia dare bai, joan zen Laso, ez dela itzuli den Laso, Askotan bizitzan behar dira, momentu gogorrak gora egiteko eta eztanda egiteko, eta hori gertatu zaio Unai Lasori. Asko zelduago iritsi da, sekulako eztanda izan du profesional itzuli denetik, eta egia da, bere merituengatik bakarrik dagoen tokian. Baina horrekin batera esan behar da, sekula etzuela ion behar. Noskin, esan dut, bai. Sakea ezkerror handiarekin ateratakoa, zazpiterditik botez eraman Ezkurdiak, atzera Laso. Ongi gozatua. Ormabiko aboleaz. Bildu berriz ere Unai. Indarrean aurreratu eginda, baina erori eginda. Atzera eta buruzkai. Ikaragarri. Nola guitzen den kantxan. Eta zen nolago ez da irabaztea bakarrik. Joseba Ezkurdiari sekulako pasara ematen ari zaio. Ikaragarrizko pasara ematen ari zaio. Bai, ikaragarri jokatzen nahi da, eta azken aldi luzen nahi dituz esaten den bezala azita jokatzen nahi da. Ikusten da aurretik dira, ikaragarri jokatzen nahi ez, eta pilotarik hori sentitzen duen. Zentratuta, sakera, Txakiron bat, nahi, venga.
irabazteko aukera hundik ditot, kantxan ongi nau, nola bat, guandiken gehiago askatzen za, ez? Eta nik uste momentu hoi bizitzen nahi dela unai Laso. Gozatzen ari da, momentuaz gozatzen ari da. Final historikoa, pilotaren, ezkerpaletaren historia luzean, sekula ez da gaur arte, Nafarroan buruz-buruko final nagusirik jokatu. Bi Nafarkostor iritsi dira final handi honetara, baina bata bestea zapaltzen ari da. Lasoren azken sakea. Boleaz erantzun dio Josebak. Horreren mat. Ezkerrez ormatua ikalera. Doktorea benetan. Ja, utxe edo kausi. Etxian asko arriskatu du, baina ikain egindakoa izan da. Ja, oain kontrezto asmatu saken, unai Laso. Besto ezkerpareten sartu indarrakin. Partidua guzin indun bezala, sakekin asko asmatu du. Saka eta bigarren pilotaka dakin. Sake guztiak berdin atera ditu. Gainera, betik ateratakoak, ezker horman laugarren kuadro inguruan joarazi. Horrek Ezkurdiari airez erantzuteko aukera kendu dio, eta behin atzeraka etorrita, badaki gortik ja. Bigarren pilotaka da, normalean frontexetik gertu izan du Laso. Ezkurdia, sake gaiztoa, ikarria atera duen honena. Atera duen honena, lehengoan horrelako asko atera zituen Jakaren aurka, gaur asko ateratzeko modurik ez du izan, hau 8. izan du. Baina denetan gaiztoena ere bai, eta Mikel Larunberen mezua, lankideen elkartasunagatik ere badago Laso dagoen lekuan. Eta bai hori ere hala da. Bestalde, esan dizuegu pilotariak oporretan direlaia denak, Ezkurdia eta Laso izan ezik. Eta hauek ere laster, Viktorrek bidali egiu, Menorkan dago, bai. Kala polit batetik bidali digu mezua, finalaz gozatzen ari dela. Goraintzi, Viktorri eta oporretan zaudeten pilotari guztioi. Eta indartxo itzuli. Bila doa Joseba erori egin zaio, punta laster ormalikoa, atzera Laso, gerama, Ezkurdia, zaila. Biurritu egin du, baina errazi. Noraino. Unai Laso, 2022 urteko buruz-buruko txapeldun. Datorren lekutik etorrita, txapelketa ikaragarria jokatu du. Sailkatuta zegoelarik Rezustaren aurkakoa jokatzea luko egin zion, eskuin goxoko lesio txiki bategatik, baina jokatu dituen denak nagusitasun handiarekin irabazi ditu, eta gaurko hau ere bai. Hasiera haitz gogorra izan du finalak. Lehen da biziko tantoan 20 pilotaka da, bigarrenean 16, hirugarrenean beste 16. Eta handik aurrera, pilotari bat ikusi dugu bestearen oso gainetik. Erakustaldi latza egin du Barriola. Erakustaldi latza egin du, partidu bikaina jokatu du, hasiera oso gorra lehenengo tantoa, bino bikain molatu da, asko sakatu du, hirugarren pilotaka da gimina handi du. Haze finala eta haze urtea Mutilorena, etorri zenen esan ginon, etorri zen bezala etorrita, haize fresko izan duzela pilota profesionalantzako, honek jarraitu iten dut, azorreona berari eta bere talde guzti osatzen duen pertsona guziri, ez hor ikusi duen bezala, Jo Marezkurrena eta Egoitz Carrion eta horiek denei ere bai. Bejon daiela bai. Zorionak orai, bizita, beira, buruz-buruko txapeldun da, momentuan dagoen pilotaririk onena, sekulako partida eta txapelketa egin du, eta norbaitik merezi bat zuen, unai zen, hemen bere etxean, bere lagunen artean, Nafar bat berriz ere txapeldut Nafarroan, eta sekulako erakustaldia egin du gaur beste behin. Halaxe da bai. Jasanak jasanik, pairaturik, sufriturik, sekulakoak egiten ari da urtebetean asko. Zer lortzen ari den
Gero gauzek ez dienak aztu behar ez da, txapeldunari, Jokin Altunari, orduan eskuzbanakako txapeldun zenari, bi errebantxa, bietan hiru txapelen jabe zenari. Hori da, irabazteko zorian, etorrita, afizionatutetik etorrita berehala. Eta orain esan nahi nuen, finalerdian irabaziziola Altunari, une hartan, hiru txapelen jabe zenari, oraindik ere biren jabe bada, dagoeneko buruz-buruko txapela, orduan iaz irabazidako hori, edukiko du noski ongi gordeta, markoren batean sartuta edo Auskalonon, eta ura inork ez dio kenduko, baina gaur egungo buruz-buruko txapelduna, jada buruz-buruko txapelduna, Unai Laso da. Eta sekulako erakustaldia eginda lortu du txapela. Badoaz Mikel Idoate eta Abel Barriola gure set berezira, gure lankideekin Jon Valentziaga, Olatz Arrizabalaga eta Pedro Mari Goikoetxearekin batera finalaren ingurumariak denak aztertzeko, baina txapeldunaren ganagoaz. Aurrera, Elena. Bai, orentxen bertan elastiko urdina aldatu egin du, lehorra jarri du, baina nik uste dut denbora luzean ez duela orain jarri duen elastiko urdina hau erabiliko gehiago. Unai Laso, zoriona. Eskerik asko, Elena. Gauza bat irabaztea eta bestea nola irabazi duzun, haze erakustaldia, Unai. Bai, egia esan oso zentratutan egoen, hasieratik, tanto joan naiz, hori, beti pentsaren beste tanto bat, zentratuta, egia esan gustu egon naiz, asko gozatut pilota, atzeatu indut, eta bukatu indut, egia esan partio, perfektua jugatu dut, eta izugarri pozik, Elena. Hasieran oso tanto gogorrak ikusi ditugu, gero saketik ikaragarri asmatzen hasi zara, eskuinez ere bai, eta hazi egin zara. Bai, azkenean ondo hasten zarenean partidua, eta final bat hazi egiten zara, sakeak ondo inditut, nik uste txapelketako partidurik onena sakeak egiten, eta esan oso gustora, hau da, merezi bendu oso irabazitako txapela, asko entrenatut honetarako, eta, hemen txena. Unai, orain urte bete Irurtzunen ari zinen afizionatuetako partidu bat jokatzen asteburu honetan. Bai, hala da, hori oroitzapenak dira, egia esan, izugarri askoa da, orain buelta, eman dion buelta, bereziki psikologikoki, izugarri hasi naiz, asko entrenatu dut ere, psikologoekin, Irene Luis, eta, egia esan, izugarri pozik, egindako lanakin, eta hori. Lankideen elkartasunari esker ere zara gaur egun buruz-buru txapeldun? Bai, azkenean jende guztia inguruan dituan jende guztiarentzat da txapela hau, prestakuntza fisikoa egiten dian egoitzeri, Aitor Alduntzineri ere beti etxan abantatzagatik, eta lagun guztieri, kuadriari, herrikoei, amitsi, amama, familia guztia eta ama, esia esan. Baina eta pentsatzen dut orain. Zorionak. Zorionak gozatu. Eskerik asko. Unai Laso gaur hemen oso gertu. Iruñeko Arrotxape auzoko sagardotegi batean ospatuko dute. Txapel hau han izango da giroan. Zeus! Eta Arbizun ere izango da festa. Ez da gauza bera, noski finala galdutakoan, baina Joseba Ezkurdiak jarraitzaile asko ditu. Oso pilotari maitea da Joseba Ezkurdia. Ez herrien bakarrik, baina herrian ere bai, eta Arbizuarrak eta ingurukoak, pilotazaleak eta bere gertukoak han izango dira Josebari arnasa ematen alde batetik, eta baita zorionak ematen ere. Final handi batean sartu da. Buruz-buruko finalik jokatu gabe zegoen orain arte, hori ere bizi izan du, galdu egin du, baina final baten atarikoak bizi ahal izan ditu. Eta ez da edozer lortu duena. Lauterdian bitxapel, Binaka bitxapel, jokatutako final guztiak irabaziak zituen gaur arte. Gaur buruz-buru mendean hartu du erabat Unai Lasok. Podiumean hor dira Oskarik gorenean Laso, bigarrenean Ezkurdia eta hirugarrenean Erik Jaka. Hirugarren postuan Erik Jaka!
Hirugarren eta laugarren postuak erabaki behar zituen partida jokatzerik etzen izan Altunaren eskuko minagatik. Buruz buruko txapelketako txapeldun ordea Joseba Ezkurdia. Txapeldun orde Joseba Ezkurdia. Irribarretxo bat bai, baina oso erasana ikusten dut Ezkurdia. Eta buruz buruko txapelduna kampeon manomanista Unai Laso. 2022 urtean lauterdiko txapeldun orde, Pinakako txapeldun orde imatzekin eta buruz buruko txapeldun Unai Laso. Gorriak ikusita, berak eta ingurukoek gorriak ikusita, baina orain gozatzeko unea dute. Une goxoak dituzte eta urte betez partida guztiak gorriz jokatuko ditu. Gerriko urdin hori puska baterako gordetzeko moduan da Laso. Txapeldunak gorriz jokatu behar du. Eta hortxe du txapeldunari dagokion elastikoa. Ez da usartu biluzten, ez da usartu urdila enanzten, gainetik jantzi du gorria, eta doktore geratzen zaio. Txapeldunaren elastikoa, paparrean txapela, buruan ere izan berri du, eta urte betez txapeldun izango dugu eta gerorako ere historiarako hor geratuko da. Eta orain ezarriko diote txapela. Lehenkoa kopa zen. Eta orain txapela txapeldunari. Unai Laso. Ikaragarriak egin ditu aurten. Kontuzu nahi. Oparik erori gabe. Zeinen dotore geratzen zaion. Eta zer nolako balioa duen aurtengo buruz buruko txapelon. Zer nolako esanaia atzean. Eta mezuak iristen ari zaizkigu. Pena Ezkurdiak altzeagatik, poza Lasoren txapelagatik, nik uste denok partekatzen dugula sentipen hori. Jesus Goñi bertsolariak Reno Nevadatik eupada bat denoi munduko hainbat bazterretatik ikusi duzu. Aurtengo finala ez da nahi bezain orekatua izan. Galtzaileak ez du irabazlea estutzerik izan. Baina txapelduna handia eta distiratsua erakustaldi latza eginda doa aldageletara.